Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza: tapauka, izena, jantzi mota, zabala baino luzeagoa dena, lepoa eta zenbaitetan ahoa babesteko erabiltzen dena. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu tapauka hitzarentzat: bufanda, lepoko berogarri. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Josu Landaren odolbildua liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Lepoan jira terdi emanda zeukan tapauka destolesto egin zuen Mentxuk, musua begietaraino estaltzearen.